Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, badirudi Saharako basamortutik iritsitako hautsa badoala. Gaur arratsaldean haizeak norabide aldatuko baitu. Hala ere, kontu zibili. Ganduak airearen kalitatea nabarmen okertu du eta osasunerako ez da ona. Beraz, arnasteko arazorik baduzue, erabili musukoa. Dagoeneko ohitu gara eta. Eta tira, bitxikeria honek argi utzi digu. Sahara uste baino gertuago dagoela. Eta aurkitu ginen Saharan. Beste bitxikeria bat jakin nahi duzue, gaurko efemerida bai berezia. Bota inigo. Ados Iñaki, gaurko egunez, duela urtebete ezezagun bat gerturatu zen gure estudioko atera. Poltsa bat utzi zuen atean eta korrika alde egin zuen. Poltsan, bigarren kafearen katiluak, platerak eta gaietak zeuden. Ia, bihotzekoak eman zegoen. Ederra sustoa. Baina kaxa ireki eta opariak ikusi genituenean, haze ilusioa. Ikerketa abian jarri genuen, detektibeak lanean aritu ziren buru belarri eta honako hau ondorioztatu genuen. Entzule maitagarriak genituela. Bigarren kafea, irratitik entzuteaz gain, YouTube, Facebook, Twitter eta Twitch plataformetan ikusi daiteke. Eta streaming horretako txatean kuadrilla jatorra elkartzen da gure saioa entzuteko. Beraz, gaurko saioa, zuen omenez. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari. Bada zerbait airean, bihotz aurretik jatzen denean, barrutik hitz egitean gu gara. Agian badakizu, gaur ezingo gaituzte gelditu, beldurratzean utzi dugu. Eta beste albistion badaukagu zuentzako, naiz irratiko entzule eta naizeko irakurleentzat apirilaren 2 Bilboko beken zeinen ederra izango den jaialdia egingo dute. Sekulako festa izango da. Eta naizek akordio sinatu du jaialdiarekin. Bertan gertatuko denaren lekuko zuzen izateko. Zeinen ederra izango den festivalarekin egindako akordioari esker, naizeko arpidedunek abantaila bereziak izango dituzte. Horien artean, esanguratsuena, sarrerak prezio erdian erosteko aukera izango da. Arpidedun bakoitzak 2 sarrera erosteko aukera izango du. Erosketarako informazio osoa martxoaren 22an bidaliko den emailean jasoko duzue. Jaialdiak punta-puntako taldeak ekarriko ditu estenatokitara. Hainbat egongo dira eta hietako bat naiz estenatokia izango da. Bertan, zuzenean aurkituko dira kartel nagusiko taldeak. Los Chicos del Maíz, Entol Sarmiento, Gatibu, Zetak, Iseo Dodo Sound, Maria Arnar eta Marcel Baguez, Atzeta, Tantxungeiras eta Zo. Garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan. Bai, eta petazeta ere izango da bertan. Bainaria dantzatuko genuke. Musikaz blai datoz urrengo asteak zeit ez da zeinen ederra izango den ez da jaialdi bakarra izango. Kontzertu asko baitaude agendan ari gara bizitzen eta bizitzen. Asteburunetan, Navarrarenak Iruñarrok musika jaialdia hartuko du. Pandemiaren ondorioz 2 urte ospatu gabe egonda, baina ostiralean abiatuko da edizio berria. Guztira 17 kontzertu izango dira 2 egunean. Ostiralean, Sutagar, Lehendakariz Muertos, Segismund Toxicomano, Tropa do Carallo, Desacato, The Guilty Brigade eta Mosh taldeek joko dute. Larun batean, bestalde, KSO, Jazz Magnetism, Los Chicos del Maíz, Zo, Los de Marras, Búhos, Mafalda, Afonic, Ira, Birenke eta Dinamita taldeek.
Bai, eta kasek ere joko du, eta Kase, oh, kase o. Eta jazz magnetism dena bat. Nola? eta pasaden larun batean hasi zen Gernikan Lekuek festibala. Musika, dantza eta antzerki ikuskizunak, hitzaldiak, zinekluba, disko eta arte azoka eta tailerrak antolatu dituzte. Pasaden asteburuan trikipotea egin zuten eta The Broken Horizon, Frameral, Numen edo Empty Filesen kontzertuak egin zituzten besteak beste. Eta asteburu honetan, Naz, Gailu eta Za, 6 urte eta punki reggae gauaren Against You eta Eskakeo artean aukeratu ahalko da. Larun batean, jaialdia bukatzeko, Berde Pratoren, J. Martinaren, Merina Gris, Dupla eta Gora Etorriren Judy, Ekuani eta Acid Mesen eta Adar Bermeoko taldeen emanaldiak egongo dira Lekueken. Bai, artista horiek ikusteko aukera izango dugu, baina beste ahots asko ezingo ditugu berriro entzun. Gaurko egunez hiltzen Tammy Terrell Motownetik igaro zen ahotsik bereziena izan zuen, sekulako estiloa oholtzetan eta karisma jasanezina. Diskoak erroskilak bezala saldu zituen, baina Tammy Terrell ez da historiara pasa soularen diva handia bezala. 20 urte zituenean Motown diskotxarekin lanean hasi zen, eta orduan ezagutu zuen Marvin Gaye. Dueto disko baterako lagun bat behar zuen Marvin Gayek, eta Ain't No Mountain High Enough izan zen elkarrekin grabatu zuten lehenengo abestia. Ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby. Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough To keep me from getting to you, baby. Horrela bai, olatuaren aparrean saioari hasiera emango diogu. Ahozado jaialdiaren inguruan arituko gara, ahozkotasunaren magia txoko askotara iritsi da dagoeneko eta iritsiko da. Mai Gorostiaga eta Iñaki Carreterok dena kontatuko digute. Eta Doinuetatik haratago atalean, Aiurri komunikabideko Mikel Arbera Saudikana kazeterarekin bildu gara, entzun laister zein doinuetan murgilduko garen Mikelekin. Eta, elkarrizketa akustikoan, 1000 moduko kidek intradiskoa aurkeztuko digute. Absurdoaren paradiso argitaratu eta 2 urtera ondu duten lana. Gitarrak zorrotz. Orduan zer, bigarren kafeko katilloak prest, Bai, baino gaietak falta zaizkigu. Martxoak 16 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok Hernaniar style bizarra duen gizona horixe diote txatean Iñaki Lasa etura, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bere Ismael Serranoren sarrera horrekin zer egingo duen erabaki ez duen honek ez dizue oraindik sekretu askorik kontatuko, baina gorka dagoeneko badabil txatean eske eta eske. Baina ez da zure kontzerturako. Norako ba? Iñakiren Sigur Rosen kontzerturako. Bai. Hori da. Atzo Ismael Serranoren kontzerturako eskiantze bilen. Ostra, gorka, ez teke arnasik hartzen, Gaur lorik egin duen ala ez digu kontatu, baina hor dabil, burua justu altxa nahiean. Goi hori ezei zarandia, Arratsaldeon, altza burua horstuna etortzen bare. Ni esna nauta. Bai, hoxe. Eta bide batez, oraintxe iritsi zaigu Parisetatik zuzenean. Mai Gorostiaga, pozo, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Bueno, egia esan behar gau motorra aparkatu daukat, azken egun hauetan, gainera ala Filipe ez daki gaixorik dago edo ez daki zegertatu zaion, orduan motorra, Rosetin motorra utziko du aparkauta, eta atxaldeon guztioi.
Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 359 garrana du, martxoak 16, arratsaldeak 4:10, eta gu hemen gaur boskotean eta bapatean agertu zaigu, 6. ere, bigarren kafearen laborategian beraz, prest urrengo 2 orduetan, zuekin eta zuetaz gozatzeko, uzten badiguzue behintzat, kantonekin abiatuko dugu saioa, zea maizen, kuraiarekin. Gelditzen dudanean eguzki izpiak urpetzen du nire azala, nire euridorrea zuntzitzen dudanean, aire berriak garbitzen ditu nire ezpanak, nire euriparetan apurtzen dudanean, iuzten ditu. Etorri da eta badoa Juan Ignacio Artxoaga, baina aste artean Afrikako afrodisiako tradizionalen inguruan hitz egingo digula, hori aurreratu digu. Esan ginen, zuzen nahi gaitu, programa horrein mar diagula. Ta, bai, baino... Hau, eroetxea. Hau da, eroetxea, bai. Nire bide guztia, nire eurimozala. Nire maite duta da kontzertu ibiltzea eta gozoraztea jada bihar osteguna eta ostiralen aurkezpen badauket bertso saio bat. Eta nun da bertso saio, Kontatu, Gorka? Baina guk gure maite dutak ere kontatu behar dizkizuegu. Iñaki Lasaetura, zein da zure maite duta? Ba, spoilerin dit goiurik. Ara? Ba, nik uste dut denok daukagula arantzatxo bat, ez? Ikusi nahi dugun musika talde bat, bakigula ezingo dugula ikusi, denako emejantu norbaitek Elvis Presley ikusi nahi dugula, noski, ez du Elvis Presley ikusiko, nire kasun horietako bat, Sigurros taldea zen, taldea desegin egintzelako bere garaian, eta bain dela gutxi izan dute bultan direla, Europatik bira bat egingo dutela, Mexikotik eta Estatu Batuetatik ere bai, eta, Bartzelonako sarrerak erosten saiatuko naiz, ostiralean. Eta zure maite duta, goiuri ezei zarandia? Lo egiteaz aparte? Nik maite dut, pixkat badu pornografikotik honek, eta Ui, madre. Morbosotik, esaten dute. Maite dut, idazle edo pertsonai famatuen gutunak irakurtzea. Gertatzen da, noizbait, ez dakit, idazle bat hilda eta aurkitu dituzte bere bulegoan gutun sorta bat eta liburu gisa argitaratu egiten dituzte. Literatura mota hori asko gustatzen zait eta badakit badagoela jendea, ez dagoena ados, ez? Gauza hauekin, gutunak azkenean oso intimoak dira, oso pertsonalak, eta jendea ez dago ados horiek argitaratzearekin, baina nik onartu behar dut, asko gustatzen zaidala. Gutunak irakurtzeak gaur irakurri dut bat, John Steinbeck idazleak Marilyn Monroeri bidali ziona, John Steinbeckek oso ondo idazten zuen. Eta gutuna, Marilyni oso ondo idatzi zion, autografo bat eskatzeko zen azken finean, baina oso ondo idatzita zen, eta asko maite dut literatura mota hori, zeneretzat bada literatura mota bat, eta horixe, gutun horiek maite ditut. Nire gaurko maite dut eza da. Eta maite dutez gauza asko. Zoritxarrez eta azken aldian, eta ez dut Ukrainiako eta Rusiako, eta gerraren inguruko, hipokresiaren inguruan hitz egin naiz, askorako emango luke. Baina uste dut, badaudela gauza batzuk muga guztiak gainditzen dituztenak, eta da askotan oksidente zentrismotik eta aberats zentrismontatik egiten ditugun gauzak. Eta azken egunetan, saretan, nahiko bolo ibili da, Hilden Alexandra Kupchinovaren argazkia, Fox Newsentzat lan egiten zuen. Fox Newsentzat lan egin,
ez dakigu, ze kontraturik ziurrenik ez zuen izango, baina bertara bidalitako kameragile eta kazetariak behar dute fixer deritzogun hori, lekua ezagutu, hizkuntzarekin gauzak errestu, eta etengabe lantaldearen kokapena, lanerako baliabideak eta guzti, ziurtatzen da bien jende hori, eta hori beharrezko izaten da normalen atzerrian egiten den edozein kazetaritza lanetan, are gehiago rodajetan, zineman, dokumentalgintzan, oso garrantzitsuak diren pertsonak. Baina guda bat kurritu behar denean are garrantzitsuagoak dira noski, eta saretan salatu dute ez, Fox Newsek ez diola eskaini, minutu bakar bat kontatzeari bere langile edo berarentzat lanean zegoen pertsona bat akatu dutela euren kameragilearen ondoan, eta uste dute badela ez, maite dute potolo bat, eta badagoela eginda oso gure okzidente zentrismotik ze gerra hori kubritzen ari zen kazetaria hil izan balute edo kamera gilea hil izan balute, Fox Newsek ez zuen beste alde batera begiratuko, eta badirudi hemen ere guda kontatzerakoan ez dugula sensibilidade hori hiritarren artean maila ezberdinak ez daudela kokatzerako eta pentsatzerako orduan, eta ahaztu egin zaie nonbait. Beraz, hori da, nire maite dut eza. Baina, seguru, gure gaurko bi gonbidatuek maite dut goxoagoak badakartzatela. Mai Gorostiaga pozo agurtu dugu, baina Iñaki Carretero agurtu gabe daukagu. Iñaki Carretero, arratsaldeon, ongi etorri. 3. kafera o 4. kafera. Ondo? Bai, lasai. Bizirik jarraitzen duzue aho-zaho jaialdi honen ostean? Orain arte egindakoaren ostean? Bai. Zuk bai. Gorputza da, kagu jarritzeko aurrea. Vale, Mai Gorostiaga ez da egiten bizirikote dagoen. Mai Gorostiaga pozo, arratsaldeon. Oso gustora nao, bai. Nik bakizu ez maite dut nik gauza beste ikuspuntutik ikustea. Gaur, askotan aipatu dut hori ez, foku aldatzearena edo, eta gaur beste ikuspuntutik ikusten ez 2. kafea, eta izugarri maite dut. Hemendik ez dakit beste itxura aukazue, Normalian mai handi nago eseritata, baina hemendik ikusita, bi aste etorri gabe, oso pozik, oso kaixo berriro, ekipo. Kaixo. Maite zaituztet, gauza beste ikuspuntutik ikustea maite dut. Beldurra ematen dugu? Ez, keba. Bada ezpada, gian hortik begiratuta ez dakit. Konfiantza, igual berdulgariago hor nagoenean. Iñaki, Carretero, zein da zure maite duta? Txokolatea. Txokolatea maite duzu. Bai, asko maite, eta baita ere burdinaren usaina. Eta txokolate jatea burdinaren usainaren aldamenean, eukita, hori da lagetxe. Eta hori nola egiten da? Burdinola batean? Nera itona burdinekin egiten zuen lan, eta txikitatik dakaz usain hori barruan sartuta, eta hori nazten badezu, maite dezun beste goza batekin goxo dena txokolatena bezala, guai. Bai, hori aitona baldin bakazu burdinekin lan egiten dezuna, da usain hori barruan dakazuna, eta baita ere, segurena 3 urtekin eskuagarre dezula. Hori botatzen ziguten, burdin beroak, eta hartu, eta hartzen genuen, eta hartzen ginean, eta horren arte sortuko berriz lurretik ezer, eta ikasten genuen, bai. Ala! Baina barrun gelditzen da, bai. Ze hona, nik txokolatea nahi dute. Bai. Hiru laukoko txokolateak alperreingo dok laulauko. Hiru laukoko txokolateak. Nik maite dut bat gehituko dut, maite dute usaimenarekin maite duen jendea. Oso gustoko ditute usainak, usainen inguruan gertatzen diren gauzak, oroitzapenak, usain batek sorrezaken aldaketa, motivazioa dena. Eta gaur goizean jantzi dut jertxe hau eta ez ditut gezurik esango. Labadoratik pasagabe ote zegoen, ze azken erabileraren perfume usaia zeukan, eta gustoko dut oso perfumeak ondo sartzen badu arropan, eukitzen duen beste usain hori. Ez da berdina, zalantza egiten duzu, eta usain hau, bai, zure perfumea da, baina aldatu da, egun bazu badara malako lehortzen, eta maite dut hori, baina artezero, maite dut usaimenarekin hainbeste gauza gertatzea. Gorua balizko egotea, barriketea ardatza. Gorua balizko egotea, barriketea ardatza. Anje Dualderen 3 laukoko txokolatea kantu honekin, egingo dugu 4:20 minutu pasatxorako bidai hori, eta segituan Iñaki Carretero eta Mai Gorostiaga pozorekin ariko gara aho-zaho jaialdiaren inguruan bizirik daudela konfirmatuta gero.
Urioleak eroan deustaz, umeak eta Andrea. Urioleak eroan... Eta mentxatean galdetute, ze perfume zeukan Calvin Klein? Ui. Izu, Gorka, hori nik adina jakitea litzateke. Hori ezin da galdetu? Nik ez dut kontatzen nire lurruna edo nire lurrina, edo nire perfumea zein izaten den. Bai, Zurea da. Bai, eta ez gustatzen topo egitea jarekin. Bai. Ordune, nahiago dut, ez kontatu. Badakizu Afrikan zer esaten dute, ez? Gu Europarrek hilda gaudela, ez dakagu lausainik. Egia da. Bakarri dakagu kanpoko zein bat. Hoi, niretzako da, ointzutia izan zen gogorra, ez? Oi, baina nik usaina bakat, nik lurrina ez dut erabiltzen horrexegatik, nero zaina da, baina bai, bitu. Ze gauzak, nik maite ditut usain kanpokoak, naiz eta hori horrek usainik gabe uzten gaituen, eta bai, ulertzen dut Afrikarrek dioten hori, bai. Hemen duela 40 urte ere alaxe bizi ginen, ez da urruti joan behar, eta egunero dutxatzeko gaur egongo joera hori, edo maiz dutxatzeko ere, ezken nuen, eta gorputzak usaintzen zuen. Zer egingo diogu, 4:21 minutu ditugu, eta bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta aurrera egin baino lehen atzo ere gurean izan genuen Eli Eizagirre, badakizue oporrak bakean proiektuko kide dela, eta atzo ere kontatu genizuen, gaur ari gara Saharar desertuko area onuntza datorrela, Saharar desertua eta Saharar herria eta Saharar nazioa ez dira gauza bera, baina area bai dantzekoa, bi lekuetan, eta hemen osasunaren zat txarra bada, are horren inguruan bizitzea, pentsa inungo osasun sistemarik gabe, inungo babesik gabe, han desertuan bizi diren aurro horientzat. Horregatik, urtero, azken 2 urtetan izan ezik, pandemia ditxosozko horren erruz, euren egoera zertxo baita arintzeko, udaran bertan izaten diren temperatura ikaragarriak saiesteko, osasun sistema tajuzko baten zerbitzua izan, eta beharrezko tratamenduak edo bestelakoak egin ditzaten, eta batez ere gurekin elkarbana ditzaten kultura ezberdinen arteko amodio eta lotura horiek, udara ona etortzen dira, hainbat eta hainbat aur Sahara oporrak bakean proiektuan. Eta gurasoak, familiak, familia eredu oro denak balio du, baina denetatik behar dute, udara hontan ere hainbat eta hainbat aur Euskal Herrira etor daitezen. Temperatura 55 gradutara iritsiko da. Elikagaiak eta urak urriak izango dira eta ez dute osasun arretarik izango. Oporrak bakeanetik Saharar aurren amets eta beharretara iritsi nahi dugu. Udan Saharar aur bat etxean hartu nahi baduzu, jarri zaitez gurekin harremanetan oporrakbakean.eusen martxoak 27 baino lehen. Aurten bai, aurten elkartuko gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ariadnaren arietan, hitzak bizi, Ulises Odisearen amaraunean, oialean dago kontakizuna, eta Penelope kondairak arilkatzen. Mari eta Atenea abenturazaleen zaindari, Polifemo eta Tartalo begiradetan, itxaslamien urrezko orraziak dirdir, eta Penelope ariekin jolasean. Gentil baratzaren utxak alabaza, izena duen guztia bertan, galtzagorriak orratzontzian, eta Penelope itakan kontalari.
Askotan hitz egin dugu saio honetan transmisioaren garrantziaren inguruan. Ostiralero, ipuin kontalari bat ezagutu eta ipuin bat entzuteko aukera izaten dugu. Izan ere, kontalari asko ditugu Euskal Herrian. Hala ere, beste arte diziplinak baino ez ezagunagoa da oraindik kontakizunarena. Horregatik, aldarrikatzeko, ahoz-aho, ahozkotasunaren nazioarteko jaialdia jaio zen. Aurtengoa 15. edizioa du. Entzuleek jakingo duten bezala. Hementxe aurkeztu baitziguten Dorleta Kortazar eta Jose Mari Karrerek. Eta gaurkoan, jaialdiari buruz gehiago jakiteko eta, ezagutzeko ze gertatu den egun hauetan, sekretutxoak ezagutzeko, Mai Gorostiaga eta Iñaki Carretero gonbidatu ditugu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo zaudete? Bai, ez zaudete estresatuta, ze entzulei gauza bat kontatu behar diogu. Bi pertsona hauek, Mai Gorostiaga eta Iñaki Carretero, datoz, ahozkotasunaren gala nagusitik. Eta doaz, beste ikuskizun bat eskaintzera. Eta harrapatu ditugu tartetxo honetan. Ez dakit nondik hasi. Zuek ze uste duzu, hasi beharko genukela martxoaren 2tik edo hasi beharko genukela gaurko galatik? Ez dakit, baina uste dut, bai gaudela justu martxoaren 16 dugun horretan, iaia erdigunean behintzat ekitaldi kopuruari dagokionez. Eta uste dut, momentu hona dela atzera begira jartzeko eta aurrera begira jartzeko. Beraz igual, atzera begira pixka bat bai ez Goiuri. Bale, aipatu behar dugu, lehenengo ekitaldia martxoaren 2an izan zela, Hernanin, eta Itziar Rekalde izan zela gonbidatua, eta Itziar Rekalde izena behintzat ezagutuko duzue, ze ostiralero, ipuin kontalariak gonbidatzen ditugunean, askotan galdetzen diegu, ea eurentzat erreferenteak zeintzuk izan diren, eta pertsona askok Itziar Rekalde aipatzen digute. Eta beraz, Itziar Rekalderekin hasi da aurten ahoz-aho jaialdia. Nolako izan zen lehenengo emanaldi hura, Mai? Zoragarria, Hernanin gainera berriro apuntatu da, leno zeukan horrelako ahozkotasunaren jaialdi, nazioarteko jaialditxo bat, eta oso sospetsua, oso polita, leku zoragarrietan egiten zan, desagertu inzan edo paratu zan jaialdi hori, eta berreskuratu da gurekin batera. Hango teknikaria, Raquel, etorri zan gure gana, esatena, berriro, ez dakit, engantzatu nahi dugu ahozkotasunarekin, ipuin kontalarekin, batez ere helduentzako saioak, eta horten apuntatu dira gure jaialdia, eta gu oso eskertua, harrera ezin hobea, eta saio oso polita Itziarrena. Egia da hemen beti, izen batzuk, Itziarrena, edo Karrererena, edo Karreterorena, aipatzen dira, dinosaurio. Horrek esan edu jazarra gaudela, baina hemen meteoritorik ez daude, eta gure dinosaurioak inoiz baino bizirik daude historia kontatzeko, ez? Hernani berreskuratu duzue, baina aipatu behar dugu, aurten 12 herrik parte hartu dutela ahoz-ahon. Tolosa, Ordizia, Hernani, Aramaio, Oñati, Arrasate, Amezketa, Ibarra, Ataun, Oza eta Barrundia, Albiztur eta Lizartza. Okerez banago, inoiz baino herri gehiago. Bai, 9 herri ziren azken edizioan, eta aurten 12. Eta beste pare bat 3 zalantzan gelditu dira, etorri behar dira ikustea, urrengo urtean hartolatzeko. Bai, horrek esan edu, pixkanaka da, martxoa bihurtzen ari da ipuinaren ila, ez dakit, pixkanaka zitzen ari gara, eta seinale ona, seinale ona. Iñaki, zuri askotan galetuko zizuen Mairi ere, baina nazioarteko ahozkotasunaren jaialdi hontan zer egiten duzue? Nazioarteko jaialdia, jendea munduti dator ahozkotasunaren aitzakian, baina zer biltzen du ahozkotasunek? Lehenengoa zer egiten dugu, hitz egin. Eta Ez kenuen gutxi hau espero. Hitz egin eta kontatu, eta jaialdiak ematen daukera, jendeak gu entzuteko. Eta hori oso importantea da. Jendea ez dago ituta entzuten. Ituta dago ikusten. Baina entzuten ez, eta disfrutatzen. Eta hori da, nire ustez, ahozkotasunak dakan garrantzi bat. Oso garrantzitsua da. Gaur goizean egon gara Tolosan hor pilo batekin, eta polita zan aurrek ikusten
ez ziren bakarrik ikusten, entzuten izan eta historiak bereak egiten izan, jolasten ari ziren historiarekin. Eta importantena da, hori, nazioartekoa, kanpoko jende asko etortzen dena eta Euskal Herriko jende asko etortzen dena, beak barrun dauzken gauzak kontatzeko. Eta gero konturatzen gara gainen, nahiz eta kanpotarrak izan, hemengo historia bezalakoak dira. Osea, Afrikatik datozte eta oso gauza antzekoak kontatzen ziren. Osea, hori da, la leche, pesatzen dugu bakarra garela eta keba. Osea, mundu oso antzekoa da. Eta hori niretzako oso zoragarria da, horako jaialdi baten hori nabaritzea eta sentitzea. Zerkin konektatzen du askotasunak, Mai? Edo zenbat gauzekin konektatzen du askotasun horrek? Batez ere, nik esango nuke arbasoekin, ez dakit, herri bezala barrun daukagun zerbait askotan ez da aipatzen, ez? Osea, askotan idazten dira gauzak, edo entzuten dira pelikulak, ez dakit zer, legado bat existitzen dela gure historiarekin. Baina nire ustez, askotasunak gure bihotzan tatuauta dago zerbait dan, ez? Pasadala belaunaldi, agian analfabeto ziren ez zuten idazten, eta baina nola edo ala, iritsi zaizkigu hainbeste balorek, hainbeste gauzak, eta hori berreskuratzen magikoa da askotan, ez? Askotan informazio hau pasatzen da belaunaldi bat jakin zer jakin gabe, ez? Eta bapaten hilobak azten dira itonamonek gauza bat kontatzen, ez dakite zeba, baina hortxe nunbait dago tatuauta edo kodifikatuta zerbait daukagu barrun eta ahozkotasunari esker, ipuinei esker, kondairei esker, berreskuratzen da legado hori. Aipatu dugu nazioarteko jaialdia dela eta Iñakik aipatu du gero denok gauza bera kontatzen ditugula eta ez garela hain bereziak, baina gonbidatuak badira bereziak bai, ze adibidez Kamerundik Boni Ofogo edo beste batzuk aipatzearren ez dakit. Txiletik Matrioska konpainiakoak, edo Nikolas Buenaventura Kolombiatik. Bitu, Matrioskak esan dezula, kontatu guen histori bat euskeraz, eta esan zuten, esan dezu hitz bat, txalupa, horrek esan nahi du, bote, eta, bai? Eske Txilen esaten da txalupa, ez bote, eta, bitu. Ara? Daukate, xera zarba daukatela, esaten, hemen esatute nahiko entusiasta garela eta ez, relenengo atxalden nik esan, venga, guazen afaltean ezakizer, eta behi da, Txilen daukau xera zarba dala, si vos me dices upa, yo digo txalupa. A ver, opa eta txalupa. Nire usteaz jatorrez da euskarakoa izango da, eta hasi zanko entxultatzen eta esan zuen, ze kurioso, porque guk uste genuen oso txiletarra zela saldi. Eta, bai ez datu zioten, hemendik zetorra da. Bai. Boni Ofogok gainera helduentzako kontakizun eskaini zuen, ze aipatu behar dugu ahozahon aurrentzako eta helduentzako emanaldiak egiten dituzuela. Ze pentsatzen dut, hau ez dakit aurre iritzia izan daiteke, agian aur gehiago animatzen direla emanaldietara, baina helduak ere joango dira, ezta? Ari da. Pena da, nik askotan aldarrikatu dut hemen, ez? Helduentzako ipuin zirkuitoa ez dela existitzen oraindik. Baina horren alde burrukatu behar dugu, beharrezkoa dalako, gure sorkuntza bultzatzeko, eta bueno, artista puska dauzkagulako ebai. Boni Ofogon kasun, bai, Troska eta Tabernan egon zan, eta honen izugarrizko saio magikoa, Troska eta Taberna xarma dauka, askotan egiten durrelako ekitalditxoak, eta oso gertu dago publikoa, bukatu ondoren berarekin hitz egiten duzu, besarkatzen duzu horrelako artista puska, tamaina handikoa eta bere artea bai tamaina handikoa. Eta aste honetan egon da Ibarran narratzen umentzako ere. Energia berdinarekin eta izugarrizko saioa bai. Nik gonbidatzen helduk umentzako ikuskizunak ikustea eta mesedez etorri helduentzako antolatzen diren ikuskizunetara merezituelako etortzen dena errepikatzen du eta hori asko esan nahi du. Ibarra eta Aurrak aipatu dituzu eta gaur arratsaldeko 6etan Iñaki Carretero berari egokituko zaio, bertan aritzea aurrekin geno esan diguzu hitz egiten duzuela, baina zeri buruz hitz egingo diozu, zeren inguruan ariko zarete, bide batez entzulen artean oraindik garai zarete, ordu terdi barru Iñaki Carreterok Ibarrako kulturetxean eskiniko duen, ontara, zer eskiniko duzu Iñaki? Ez dakat oso garbi, ara jungo naiz, eta segun horpegiak ikusten ditudan, eta nola dauden, gauza bat edo bestea kontatuko dut. Normalian ni saio badakatanean ez nahiz juten pentsatzen ze kontatuko dudan, da giruak ematen didan aukerak.
bai? Batzuetan kontatzen farregurezkoak bitu, gaur adibidez Leidorren, kontatu nahi un farregurezko bat, eta azkenean kontatu Euskal Herriko zar bat beldurrarena, osea, baina gaur arratzaldeko saioan ez dakit, baina bai gustatuko litzaidakela lehen Maiek esan du ez, historiak helduentzako, txikientzako historiak dira. Eta oso gauza polita gelditu da pandemian orain, ez? Behartuta egon behar ziren aurrak separatutak taldek, eta utzen zuten jartzen, nola ditzen zen hori talde burbuiak edola, eta gordun jartzen gurasok aurrekin batera. Oso zoragarria zen, ikustia ama eta aita bere horrekin entzuten batera. Zer normal eratzen jartzen dira, eta bere mundun sartzen dira, baina horrekin batera entzutea zen, la leche. Orduan, historiak dira. Eta ez daude, helduentzat, ez txikientzat. Akillo, gaur honi buruz itzeetin eginan, nia zinintzean honi dela 22 urte, ezian etortzen hor txikiena 12 urtekoa zen. Eta oin, normalean 12 urteko bat lortzeko oso zaila da, ematen du, ipuinak tontakeri badira, bagoazen historia kontatuko eta. Historiak. Ipuina aita gustatzen zait, baina ikusten da, ipuina, segatik da, historia bat entzutia, bestik gertatutako gauza bat, 3000 urtetan historia gorde dira, eta galduko ditugu 30 urtetan. Eta hori ezin da, gorde behar ditugu. Gaur, arraro izan da, Euskal Herriko abesti zar bat abestu eta aurrek ez zuten ezagutzen. Osea, xoxuak galdu du mokua, eta zuten abesten, eta zaten pena. En cambio, beste bat esaten dezu ez, despacito eta abesten dut. Xoxua galdu du mokua, baina aurre galdu dute ondarearen zatitxo bat. Baina zoragarri izan, aur batzuk abesten zutela, eta bestia, nola da, eta bereale ikastea, ez? Nola, hau gauza zar bada, honek badakizu, eta nola dakizu nik ere ikasikoet. Azkenean, hau politia da, ez? Aur garaian entzuten dezunak, gero zar garaian kontatuko dezu. Horregatik entzun behar zaio zarrei, beti esaten duzu, ez egin kaso aitoneri, beti gauza bera kontatzen nahi da, utzi oso aitonari kontatzen gauza bera 1000 aldiz. Ze gauza hona aitonek gauza bera kontatzen. Joaten danean, gero gogoratuko zara, ze galdu dezu. Gainera gertatzen da, ez, Alzheimerra eta horrelako kontuekin, adibidez, ontsa batzen nahi naiz nera aitona zanaz, askotan, geratzen zaien azkeneko oroitzapenak eta direla txikitako kontuak. Nera aitonak adibidez, buruara bat galuta zeukanean, kantatzen zuena zen, goizian porru salda, eguardian aza. Eta errepikatzen zuen, eta kantatzen zenion hori, eta postu egiten zen, kantatzen zenion hori, bere aurpegia ilunduta zen aurpegi hori, irribarre bat atetze dion, eta... Hori da, hauskotasunen altxor bat, nahi behin etorri zen ipuin kontaketa baten, eta ikusi nun neska bat, helduz inguratuta. Eta neska eseri zuten, eta hasi nintzen ipuina kontatzen, eta txikia lokartu zen. Bukatu nun saioa, eta lozegoan, eta zen nun ez esnatu. Eta galdetu nuen zein zan. Eta zan Saharatik etorritako neska txiki bat, operazio bat egiteko, osea, begi operazio bat. Eta zan zian zaintzen zuena, eskerrik asko. Ze, 3 egun dara mamenta ez du lorik egin. Eta entzuterakoan ahotza, lokartu inda. Ze ona. Imaginatu, ze poderia dakagun, edo dakagun historia kontaten ditugunak, eta ze poderia dakaten historiak, eta zuek ere. Historia kontatu behar dira. Nik azpimarratu nahi bai, Iñaki Carretero edo Peio Añorga edo Euskal Herrin bauzkagu batzuk oso adituak direla umentzako narratzen. Iñakik oso gutxitan narratzen du helduentzako. Eta adibidez, helduentzako gala batean narratzen dunean, askotan tiratzen du umeen, ipuinetik umen literaturatik. Eta oso berezia da, heldu guztik ikustea, ume bezala parte hartzen, jolasten, provokatzen dunean publikoan erantzuten, eta bihurtzen gara edo berreskuratzen du barrun daukagun ume hori. Bueno, maizuk esan zen egun behin, heldua zarenean, zarela umea nerabea eta heldua. Nerabea zarenean, umea eta nerabea, eta umea zarenean, umea beraz, berreskuratu egiten dugu, hementxe dagoelako. Horretarako baliogarria dia ipuinak, bai. Osea, nerabe bihurtzen garenean ez dugu usten umea izaten, edo gazte garenean ez dugu ahaztu behar nerabek eta umek izan garela. Eta konexio hori berriro lotzeko edo mantentzeko ezinbestekoa artea, eta nola ez ezinbestekoa dira historioak. Eta jaialdiak, ikusteko hainbat jende desberdina, eta historia desberdina, ez eta ezkerrariko izan, kanpokotarrak, eta horretako egin behar dira olako jaialdiak eta olako gauzak herri. Gaurko gala nagusian, oso politia izan da, alde batetik bat Aranak Arima, zerbait handarra hernialden bizi euskeraz narratzen, Ester Poveda eltxetik etorrita euskeraz narratzen, eta hemengo Maider Alzelai Hego Amerikan egon dela, edo Iñaki Carretero mundua zerkatu dula bere ipuinekin, ez? Eta oso politia da hori. Denok euskeraz, handik etorritako gure hizkuntzan kontatzen, hemengoak kanpora jondirela gure historioekin, azken finean denontzako
denon ondarea, ozkotasuna. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan. Inakizuk talde burbuiak aipatu dituzu, eta Amai, zuk aurrekoan aipatu zenuen, jaialdia egon dela upeltegian, eta ardoak bezala, zai egon dela pandemiaren ondorioz, eta goxoagoa dela orain, edo hori espero zenuela. Hori gertatu da? Gertatzen ari da, bai, gertatzen ari da. Sagardo bezala, hasieran itxuin bar dugu, jaialdia bukatu arte eta ondoriak ate arte, baino sagardo bezala ari da hartzen bere zaporeona, eta ardonak bezala, bai, denborarekin. Bai, pandemia garaian mantendu zen jaialdia, baina bai minimo batzutan, ekitaldi gutxigo, publiko hoi neurriekin, distantzik eta bar, eta, bueno, nabaritzen ari dela ja berreskuratu dugu, ez dut esango leno zegoena, edo normalitate berri horio, baina bai aro berri batean gaudela, eta heldu beharregu fuerte hordi, eta horrela jarraitu zuen, tinko. Eta aro berri honetan, jaialdi honek, ipuin kontalaritzako profesionalak elkartzeaz gain, ipuinak kontatzaren zaletasuna duten entzatere espazio bat sortzeko helburua duzu, ezta? Profesionaltasuna eta zaletasuna nahasten, aro berri honetan badaude belaunaldi berriak ipuin kontalaritzan? Nik esango nuke baietz. Eta baita ere, belaunaldi batekok berriro gerturatzen direla. Askotan utzita eta gogo, ez da erresa mantentzea, saio gutxi ateratzen direnean, edo urte pare bat saiorik ez, inakik argi da, badakitzeri buruz ari naiz, hainbeste urte lan egiten, eta bueno, etapak daude. Igual urte batzuk lan gutxikin, eta baino askotan berrindartzen dira ikuskizun berri bat sortzeko edo berriro errepiden jartzeko, eta belaunaldi berrik ere hortxe daude. Gur beti saiatzen ari gara, nola edo ala deitu, aukerak eman, holtzan beti izango dute tartetxo bat beraientzako, gure dinosauriekin batera horrela jarraitzeko. Maialen lujan bioren azken puntuetan, ziegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Eta hemen ipuin kontalaritzaren garrantzia aitortzeko 10. ipuin narrazio lehiaketa egin duzue Ordizian. Maizu izan zinen aurkezlea eta artista gonbidatuak Flavio Banterle eta Txabeli Sierra. Zer utzi zuen lehiaketa honek? Barratxalde izugarri politia izan zen, delikatuz gunea ja magikoa da lekua, Flavio eta Txabeli izugarria bere parteitza, eta gero 5 narratzaile holtzan, Apili Eskixabel, Imanol Arabaolaza, Vanessa González, bi falta zaizkit, Bosiren. Hor daude. Bosiren eta 3 sailkatu ziren. Monika Ratioel atandarra, eta falta zait Marisol Andrade, ja 5 aipatuta. Eta finalera pasa ziren, Monika, Imanol eta Vanessa. Finala ospatuko da martxoak 24, gala nagusiaren barruan Ordiziko Barrena Jauregian, eta izugarrizko historiak ekartzen, estilo ezberdinak, egon ziren ipuin erotikoak helduentzako, beste batzuk umentzako, denetatik, baino oso estua emaitza, hasi ginen kontatzen epaien botuak eta publikoaren eta esan genuen, eske, 3 puntu tarten partaide guztik, orduan oso zaila da. Azkenean lehia baitzaki bada elkarrekin egoteko, baina finalera 3 pasatzen dira, eta 3 horiek erabaki genuen pasatzea. Magikoa da trampolin hori, hemen Dorletak aipatzen zuen, bere aztapenetakoan, edo jaialdin hasi izan probatzen gauzak, eta egun herri biltzen dela ipuina kontatzen. Finala, Iñaki, zuk aurkeztuko duzu? Bai, ez dakiz 10. urtean dan. 10. lehiaketarena. Baina esaten dut, nik ere... Zu aurkezten, 6 bat. Beste gunean aurkeztu, ez nuen lan hori egin, Madrilen negolako lanean beste gauzaten, baina bestela, han ibiliko naiz. Divertigarria da, ara juten zea, eta ni pixka burua juten naiz libre, igual histori batzu dazkat burun, igual honi buruz iazitze egin nuen adibidez,
nola zinintzan nik euskeraz hitz egiten, eta non egiten genuen, nola, ez dakit nola saldu ez, nik euskeraz egiteko maite behar dut hizkuntza ez bakarrik egin itzulpena gaztelianetik, hori batzutan holarrela hitz egiten da, eta hori nioz nuena, eta pixkat hori hartu nuen arila, eta gero berbenir, nire herriko amon batek esantezun, ez eguze kontatzen duten, zuk esatezu kauza bat, edo azkenian, ipuinak dazkazu, baina kontatze gustatzen baizizu, zure gaurko izan gertatu zizun historia kontatzen baduzu, politia da baita ere, bai? Aia zibili nuen, gaztizera jo nintzenian, lehenengo aldiz entzun nuenean abesti hori de txiki, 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 ze importante den aditza, ze, karo, aurrak abizten ezean txiki, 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 ikusten dut, eta nila ikusten dut, arraro, geldu nintzen, eta kalean haunditzen, hasi zaita haunditzen, eta hasi zaita, eta aditza ondo, esan behar da. Eta buruan, nola gertatu zitaidan, eta hoi adibetz hori kontatu nuen nik, eta jendia, esateko, pixkat, ze garrantzitsua den baita ere, ze ipuina garrantzitsua da, baina gero baita ere oso garrantzitsua da zizkuntzan botatzen zuze. Euskerak daka xamar bat, frantzesa beste bat, ingelesa beste bat, oso importantia da gordetzea puntu hori. Bai, ez da hitzak dakan signifikatua, da hitzak dakan signifikatua, usaina, saboria, dana, kultura. Eta hori desberdinan ez, eta hitza esan nahi bere izan gaztelean ez euskeraz edo ingelesez, euskeraz ingelesez edo gaztelean desberdina da, eta hori gorde behar da, eta hori irakutzin behar da. Eta hori puinen bitez, badakaso erakustia. Kulunkaren azken ertzean, gordetzen zara txoko beltzean, puluka sartu zara hotzean, loak emango dizu bakea. Beraz, orain arte gertatutakoari, horrezko matrikula emango diogu. Azpimarratu behar dugu, konpainia La Matrioska ipatu duzuna, Pasairena, Nikol eta Andres, eta ez dakit, zapore hona utzi dizkigu. Ikastaro eman dute, 5 eman aldiola, eta benetan gaztek, eta oso onak. Pasada bat. Biharren txamponi heltzen badiogu, gaur asteazkena da, bihar bertan, gaur ez dugu aipatu, Iñaki Karretero Ibarran izango dela bai, Saroa Bikandik aurrikusia zuen emanaldi hori, Vanessa González Moiak eskiniko duela, Saroa gaixo dagoelako, eta bihar Nikolas Buenaventura, Kolonbiarra izango dela Aramaioko kulturetxean, helduentzako ipuinekin, gero Nikolasek baditu hainbat emanaldi datozen egunetan, eta nolabait gaur edo sartzen zaretela ez, bigarren erdi horretan, bigarren jaialdiaren erdian, ez? Gutxi gora bera iten dugu, asteburu luze, 5 eguneko kanpoko artistekin batera, ez? Izan dugu konpainia La Matrioskarena, guain dator Nikolasen asteburua. Nikolas Buenaventura egon zan gurekin, guain dela 3 urteola, etorri behar zan pasaren urtea, baina pandemiarekin azkenean Frantziatik etortzeko etzeukan rexa eta hori, eta, gorde dugu plaza, eta bihar dator, eta gogokin. Nikolas oso estilo berezia dauka, oso aditua da, Afrikan ibili da, errisketara griot figura ezagutzen batez ere, griota askorekin egonda, bera hankutsik kontatzen ditu ipuinak, eserita, lasai, igual arpa de boka edo beste instrumentu pare bat eramatitun onduan, noizuenka, ambientatzeko istorioak, eta berak dio, dauka esaldi bat oso kurios nahi eskurtzen dela caminar los cuentos. Berak dio, ez du idazten istorioak, ez du ikasten testu idatziatik edo irakurtzen, edo bera hasten da historia bat probatzen bere buruan, eta hasten da altua hitz egiten kalean, pasiatzen, orduk. Orduan ipuin bat, muy caminado, orduan ja prest dago kontatzeko holtzan. Bere filosofia da horrela, ez? Ipuinak ibili behar direla. Ibili. Askotan altuan hitz egiten kalean, jendea pentsatzen erotua zedo, ez dakiz ere, eta esaten du, guain, aurikulara jatze ditut, eta jendea pentsatzen du telefonosari nintzera, ez? Baina, maixo handia, Nikolas, eta gero, jaialdien oso polita, solasaldik, ez? Afariak, bazkariak, beraiekin egoten ikuskizuna eta gero, ikuskizuna baino lehen urduri, ez dakit elkarrizketa horiek, solasaldi horietan asko ikasten da gure gonbidatuekin, eta hori, Iñaki badaki diz. Asko ikasten da baita ere, ez bakarrik
beste narratzaiekin, publikorekin batera. Osea, bukatzen dezunean, eta zuregan atortzen danen heldu bat edo hor bat, zer zen historia, o zergatik ez dakiz eta komentatzea, ez hori oso polita izaten da. Hori askotan ez, aukera hori ez dago beste disiplinekin, ez, askotan. Ikuskizuna eta gero hortxe da, artista, eta gerturatzen zara, eta zurekin batera jarraitzen daizketan. Zenbat ipuina trukeatzen dira momentu horietan, ez? Igual, Aitona Amon bat gerturatzen da, nire herrian kontatzen zan horrela, edo horren arabera nik badakit beste zerbait, asko aberazten da gure artea horrela. Desberdintasun asko nabaritzen dituzu herriaren arabera, ze, adibidez, Tolosakia 20.000 biztanle ditu, eta Albizurrek 200 inguru. Nabari da, ipuinak entzuterakoan edo jaialdian bertan herri baten edo bestean egiten duzuenean, ez dakit herriaren nortasuna edo. Bueno, nik baietz esango nuke. Pertsonak dira, ez? Baina igual herri txikitan, igual kotzatzen duzu ipuin tradizional bat, edo naztuta dagona naturarekin, eta igual hobetu ulertzen dute, hiriburutan baino. Igual, bai, jendia desberdina da, baina bueno, hori da baita ere aberastasun bat, ez? Eskenien historia bat kontatzen zu, eta gero besteen barru nola sartzen dan. Adibidez, atzoko emanaldian, Maider Altzelai eta Igor Sala, ipuin musikatuak amezketan, baziren umek adin ezberdinetako, ez? Igual txikienak 6 urte batola, eta dina 12 batola. Eta normalian, hiri handienetan hori egiten duzunean, adin batzuk ez dute konektatzen besteekin, aspertzen dira momentu batzutan, atzokoa magikoa zan, amezketako ez dakit, denok batera sinergiak ziren, denok hasi ziren dantzaiten, denok hasi ziren, kanpotik ikusten duzu, tribu bat, ez dakit, familia handi bat bezala, eta hori herri txikietan, auzoetan nabaritzen. Hori herri txikietan normala da, zu imaginatu, ni bizin dezen herrian 50 Norbait dator, guazen guztia, da, como zeiten duzun herrin, ez? Eta bat ez dut aukera, zuk ni kontatzeko eta ni kontatuko izkizu gauzak. Hori bai, ni uste nabaritzen dela, baina bueno. Datozen egunetan izango diren izenen artean, Maider Altzelai, Imanol Ituño, David Blanco, Diego Calabia, asko dira, Mirilla Delgado bera, Katxarin Salaberri eta Jokin Irungarai, hauek ere gurean izan genituen. Beste mugarritxo bat, aipatu dugun final hori, Barrena Jauregian Ordizian izango den, ipuin narrazio lehiaketako final hori. Ifigenia Kakridoni greziarra ere badator, gainera, ahozkotasuna eta musika tradizionalaren arrasto hori eta ondare hori badakarrela, eta azken txampa horretan larun batean, datorren larun batean, amaituko da ahoz-aho, eta hortxe antolatu duzu, Euskaldunen Odisea izeneko hitzaldia, Juan Cruz Higuerabide, Juan Ignacio Artxuaga eta Pantxix Bidaktekin, Dorleta Kortazarri koordinatzaile izena jarri duzue, azelanak izango dituen Kortazarrek, Dorleta animo hemendik, alba du gurbilduko gara zu babestu eta laguntzera, ze hori bai Odisea izango duena Dorletak, ez da egin nondik norako izango da azken eguneko hitzaldi hori, kasu honetan Euskaldunen Odisea? Karrerek aipatu zuen hemen Gonzanean, gutxi gora bera, Juan Cruz Higuerabidek itzuli egin du, edo, bertsio oso propia da Homeroen Odisearena, Pantxix Bidartek bere azken ikuskizune Odisea du izena, eta, Juan Ignacio berari galdetu, Afrikako afrodisiakoerekin batera esan, Odisearekin zer lotura dauka, gure asmoa da pixkat, barneratzea gure Odisea propioan ahozkotasunean, ze konexio daukagun greziarrekin, eta hortaz aparte ze evoluzio propio izan dugu gure mitoekin. Adibidez, oso signifikatiba da, Dorletak aipatzen zuen, gure tartaloa, Odiseko polifemoak direla, edo antzan diago mito berdina, eta ez dago konexio argirik, esaten ez handik hartuta dela, hemendik hartu eta gero beraiek idatzita, ez? Mito berdina sortu zen leku ezberdinetan, eta horrelako konexioa pilo bat izango dira. Seguro Juan Ignacio, Juan Cruz eta Pantxixe, ni baino askoz gehiago azalduko dute nondik nora dijoa konexio hori, eta hortaz aparte, ze evoluzio izan da, ze bidai propioa egin dugu Euskaldunok, batez ere gure kondairekin, gure mitoekin, eta egun ze momentuan gaude, eta hemendik aurreraz nola evoluzionatuko dituen gure mitok, ez?
abilak egundaino beti... Zuek esango diguzue, gero azpimarran nonbait jarri nahi bali baduzue, ze asko dira ekitaldiak, asko dira, bueno, ahozkotasunaren inguruan ariko direnak, azken egun horretan izango da urrezko kalabaza sarien entrega. Oso gauza poetiko iruditzen zaitzen, nik uste dut munduan kalabaza bat jasotzea zerbait onarekin lotuta, soilik ahoz-ahon gertatzen dela. Nik beti entzun izan dut, kalabazak edo amonak esate zidan, eskolan, kalabazak, zerbait ez manuen gainditzen, edo kalabazak, gero astentzara ligatzen, eta mutilagunekin, eta kalabazak eman dizkit, eta dena bere kalabaza beti txarra. Baina, ahoz-ahon jaialdean, kalabaza ona da. Eta Iñaki Carretero 2 aldiz jasitu kalabaza, bat lehiaketaren irabazlea salako, eta bestea gure dinosaurioa izateagatik urrezko kalabaza saria jaso zuen goinela 2 urte. Kalabaza gozoak dira baitare. Hasieran igual ez duzu gorra daula, baina gero gozten desunen edo mastagatzen desunen koxua da. Eta pure asko gustatzen zait. Horregatik esatik zu, kalabaza bai. Benei eman ziotenean urrezko kalabaza sustu bat eman nun, Gainan, deitu ziaten, eta etorri, ezin dut, erorten ez du nahi, eske, eta, ziatik, eta, azken egun nintzen, eta bitu, susto. Baina, hola, izan zen. Baina polita da, ni gainan, kalabaza, ni oso metafora polita iruditzen zai. Osea, ni kalabaza asko eman dizkiate, eta nietzako historiak bezala ez dira itzan txarrak eda gatzak goxoak izan dira. Igual lehenengo momentun igual gatzak dira, baina gero ikasten dezu. Ezakit, barrun sartzen da, eta da, barrun gelditzen den gauza bat, ez? Ezakit, nik usain zaizkik kalabazak. Gordeta dauzkazu? Bai. Bale. Bai, badakigu denok gordetzen dituzte, urrezko kalabaza saria normalian da kuadro bat, oso berezia, potxoko bitxiak, Javi Ibañezek prestatzen digu, ezberdina urtero, 3 bat prestatzen ditu, artelanak dira, eta beste kalabaza normala lehorra eta pixka barnizarekin. Eta ilusio emate izuz, azkenian Euskal Herriko jaialdi bada, esako nuke bakarra, eta da, importantea naiz, ematen diatzen zerbait, zupesaten dezula egin 20 urtetan bakarrik gupuina kontatu dituzula, eta ez dutela zertako balio, eta errepente konturatzen zara kalabazat ematen dizutela, eta zerbaitegatik izango da, edo behin gasolina botatzea zoaz, eta hori gertatu zainei, eta ordentzen duen, eta zuineke karretera eta bai, guatzen nahi zuri puina, ez dakiz ere, ama da, semea da, bigotia daka, eta zurekin goatzen da, eta politena da, gelditzen dela zure historiarekin. Zure izena bai, adiós gaztizen, lan asko indet, eta zure izena ezagutzen ditut, baina igual Tenerifera urtero juten ez, eta aurrak etortzen dira, gogoratzen ez zure izena, baizik eta zure historia. Hoi da la leche. Eta ja kalabaza bat ematen badizute horregatik, flipas. Ezan egin beste gozat, aipatu zuen nigo, ea programen zerbait azpimarratu nahi dugu, edo, babidaz esaten, normalian, elkarrezketatan irratietan eta iten dugu errepaso bat, ez dakizer, baina nire ustez bigarren kafea ezberdina da, eta ahozkotasun jaialdi bat buruz hitz egiten dugunean, ahozkotasunaz egiten ari gara. Eta nahi duna, beidatu gure blogean, Intu Jai Teatro blogspot, edo ahozago jarri eta beidatu gure gitaraua, azpimarratu nahi dugu giro hau, azpimarratu nahi dugu ahozkotasunaren garrantzia, eta gerturatu merezidulako. Argitu behar dugu hemen galdetu digute txatean, finala zer da, ostegunean? Bai, finala da, ostegunean, errepikatuko dugu bada ezpada ere, arratsaldeko 7:00, ordizian Barrena Jauregian. Urrengo ostegunetan 24. Hori da, osteguna 24. Eta hor jarri du, ataundarrei, albalin badegu jungo geha, mai. Hau pai. Zoragarriari gara kontatzen, hau jaialdi honen egitarau guztia, egitarauaren hainbat aukera behintzat, baina horrelako egitarau bat gauzatzeak lan ikaragarria duatzean, eta askotan mai uste dut ostiraletan gure ipuinkointalariekin zerbait ikasi badugu da, oraindik ere badagoela ez dakit estigma den hitza, baina ahozkotasunarekin, ipuinkontaketarekin, halako ez dakit klase aldaketa bat balego bezala, ez? Kultura, antzerkia, musika, zinea eta bapatean hor arrakala bat sortzen dela eta beste maila batean uzten dela ahozkotasunaren giroa guztia, eta sormen hau guztia, eta ondare hau guztia, eta uste dut hortik horrelako, ez dakit, egitaro bat osatzeak dauken zailtasuna, eta gero galdetuko dizut, hau aurrera ateratzeko laguntza eta babesengatik, ze programari helduta ikusten da, asko ere ez direla. Eskertzekoa, atzean duena, batez ere udalak, Tolosa eta Ordizia, dira gure oinarria, baina baita ere,
herri guztik, juten garenean normalean eskuzabalik hartzen du ideia. Aipatuko ditugu, Tolosa eta Bai, Ordiziako udalak babesle bezala, baina, hau hartatzen duten, edo hartzen duten Hernani, Aramaio, Oñati, Arrasate, Amezketa, Ibarra, Ataun, Oza eta Barrundia, Albizur eta Lizartza. Eta guztiontzako badakigu esfortzu handia dela, honen alde lan egitea. Egia da, justo Bazkarian egon gara horri buruz, aldarrikapen horietat, edo, hemendik aurrera zelana daukagu, zer gehiago egin behar da. Eta egia da, oraindik ez da baloratzen behar den bezala oskotasuna. Guk aurten jarri dugu fokoa helduentzako zirkuitu hortan, eta askotan esaten digute, euskara sortu behar da, euskal ipuin kontalarik egin behar duzue helduentzako saioak, baina, karo, gero zirkuitu ez badago, nola sartzen naiz ni edo euskal kontalari batek ikuskizun berria sortzeko, eman dezagun hilabete batzuk prozesuan, ez dizut esango, ipuin propioak badira, eta gero bukatzen duzu gure zure sorkuntza lana, eta ze 2 aldiz iteko, 3 aldiz iteko, zure lagun baten tabernan egiteko, ez dakit, ez badego bultzatzen horren zirkuitua, horren babesa, edo ez dakit beste disiplinekin gertatzen da bezala, bagoazen pixka bat sorkuntza bultatzea. Eta bai, nire ustez hori ipuin kontalari guzti daukago pixka bat, kezka hori edo, aldarrikatu nahi dugu hori, ez? Baina, saia da. Saia da, oraindik, ipuin kontalaria, eta euskeraz ondo, baina gaztelaniaz cuentacuentos, eta batzuk kuenterotan izatez, niz cuentacuentos, eta jazta. Eta euskeraz kontalaria esatezuta, ipuin kontalaria eta ondo, nire uste zen. Bai, goxoagoa da, bai. Baina gaztelaniaz, zerio da. Lehen aipatzen zenuen zuk, hizkuntzak berak, hizkuntza bakoitzak badu bere xarma, eta esanaiak ez dira inoiz berberak. Hori da. Hori, ez da egite, sormenaren inguruan lanean aritu den edonork, itzulpen bat egin behar duen momentuan hori ikusi du, ez? Poesia itzultzen dute, modu zoragarrian hainbat itzultzaiek, baina poema berbera, behintzat jatorrizko eta ondorengo hizkuntza erabat menderatzen dituen horbaitentzat, inoiz ez da poema bera, ez? Eta hor hizkuntzak badu pixu bat, ez? Ni esaten, zein da zure lan, eta ni kontalaria naiz, eta ze kontatzen ipuinak, eta guztua, eta baina beldur naiz Euskal Herrian ere, mendik urte batzutara, kuentakuentos bihurtzen garen. Baina ipuin kontalaria esan da. Eta ni jarretu nahi dut izan ipuin kontalaria eta kontalaria, oraindik gordetzen da kutsu horrekin, ez? Horregatik agian olako jaialdi bat funtzionatzen da Euskal Herrian, orain arte asko hitz egin dugu, asko kontatu dugu. Eta nik batzutan ere, pentsatez, egatik ez gaituzte kontratatzen edo programatzen, oin igual berrik, ez dakit, baina gari batekoak igual arriskutsuak gara. Ipuinak arriskutsuak dira. Eta hainbat teknikariari eta jendeari zaio gustatzen ipuinak kontatzen duena. Bakar nahi dute gauzak politikamente korrektu esaten dena, eta hori ez da egia, hori ez da gertatzen gure buruan. Wow. Bai, gizenik txikitan neukan, jostailu bat, zala, ya no cuenta cuentos. Zan, ipotx moduko, itxusia? Horrela gea kontalari baita. Horrexegatik kontatzen dugu historiak hola ligatzen da. Isilduko. Zan, itxusia, baina ipuina kontatzen zituen. Orduan niretzatzen, zoragarria, ze hitz egite zuen jostailu bat zen, ze banituen beste panpin batzuk, baina horietan nik kontatu behar nituen ipuina, nik asmatu behar nituen, ze, bazakit, Barbiearekin nik asmatu behar dut. Honek bizitza zeukan, ze ipuinak. Bizitza eta bakarra zan, oin arazoa da, dana dakate, hauza gustatzen fora, hauza gustatzen, ez dira gelditzen entzutera. Eta zu bakarra zan zure, zekatik funtzionatu zen muñeko hori, bakarra zelako, eta zuk entzuten zuen behin eta berriz historia hori, iguali kontatzen zuen historia zalauna, baino, han gelditzen zinen, papa. Bai, eta entzuten nun, eta gero ju nintzen, Tolosako kulturetxean ipuin kontalari bat etorri zen eta entzutera jo nintzen, ez dakit amak animatuta, edo jostaioarekin hain ondo pasatzen nuen nik ipuinak entzuten, juteko esan zidan. Eta jo nintzen ara, eta eseri nintzen da, karo, sentsazio oso arraroan zen, nik Janorekin, Janok niri kontatzen zizkidan ipuinak, etzeon inor. Eta hemen ume pia bat, eta horra zaldu zen emakume bat, eta izena ez dut gogoratzen, baina xeri zen da ipuina kontatzen hasi zen, eta parte hartzeko eskatu zigun, eta atean nintzen, azukre gaindosiakin bezala, kulturetxetik, uala, ze ona! Eta gero, aitortu behar dut, enaizela joan ipuin
ez dakit, Baina kontalari... ipuin hori zure barrun gelditu da, eratu da. Eta bitu non egiten duzu lan baita ere, hitz egiten, eta igual ez da zuhun behar, azkenean ipuinak egunero entzuten da, osea, nik txikitan, eta hori gustatzen zait, autobusean sartu oin ja ez, jendia isili juten da, eta entzute alkarrizketa, ezai gustatzen orain telefonostik, bakarrik alde bat entzuten dut, nahi dut bi alde. Eta ni txikitan nintzenean, sartzen nintzen, aldameneko elkarrizketan tama, sartu ez dakiz zerta, eske, interesgarria da, zeatik ez. Ez, azkenen historiak eske munduan daude. Eta hori behartzen gaituzte isiltzen, eta ez kontatu, ez sentitu, ez kontatu eta sentitu. Mesedez, eta utzi aurra izaten. Eta sentitu behar du, eta kontatu behar du, eta ez gu nahi dugun bezala, helduak nahi dugun bezala, ez aurrek nahi duten bezala. Badakate beak bere kapazitatea pentsatzeko eta saltzeko, beak nahi duten bezala. Ni guain ulertzen du, zergatik ostiralero egeskatzen duzu ipoin bat. Gero erakutsiko dizuet Janoren argazki bat, eta ikusiko ez benetan ze itxusia zen. Arratsaldeko 5 eta 5 minutu ditugu, naiz irratian gara, zuzenean bigarren kafean eta aitortza egin behar dugu, edo aitortu behar dizugu. Mikel Arberasen doinutatik haratago podcasta entzun bar genuela, baina Iñaki Lasaetura esturarekin zebiela eta etzebiela eta berezai, eta ordua joan zaigu pixka bat, eta gustorari ginen hemen izketan, beraz, segituan 1000 modu taldekoak izango ditugu gurekin, elkarrizketa akustikoa izango dugu eurekin, beraz, agurtu egingo ditugu Mai Gorostiaga eta Iñaki Carretero, eta hemendik gutxira, 1000 modu taldekoekin izango gara, Mikel Arberasen doinutatik haratago, beste egun batean entzungo dugu, eta barka diezagula berak, gaur bere buru entzuta espero balimazuen, baina alaxe gertatu zaigu. Mai Gorostiaga eta Iñaki Carretero, 2.000 esker, eta hemendik ostiko batekin bidali bar zaituztegu, arratsaleko 6 Ibarra gertu da, gola egitik, baina 2.000 esker, plazer bat, gozatu eta segi gozarazten, hau zau jaialionekin. Eskerrik asko, bigarren kafea. Zarondo. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Aldiz naiz irratiaren audentziak neurtuko dituela CIES inkestak, urratz garrantzitsua da, dagoeneko 2 urteko ibilbidea egin duen irrati honentzat. Asier Inigo naizeko marketing arduraduna gonbidatu dugu gurera. Bi arrazoi nagusi dira, batetik daude arrazoi komertzialak eta bestetik proiektuaren garapenari lotutakoak. Arrazoi komertzialetan, jendeak jakin behar du, azkenean CIES enpresaren audientzia neurketa ibiltzen dutela instituzio publikoek diru laguntzak eta publizitatea banatzeko. COVID-agatik medioen artean banatu zituzten diru laguntzak, banatu zituztela CIESen zeuden edabidei bakarrik, ez eta hor, adibidez naiz irratiak kanpo gelditu zela beste batzuen artean, ez zegoelako CIESeko neurketa bietan. Eta bigarren arrazoia da, proiektuaren garapenari lotutakoak, eta hori da pozgarriena. Arrazoi komertzialengatik bakarrik ez ginateke sartuko irratia ez balitz egongo orain dagoen heldutasun mailan eta orain dagoen fasean. 10 urte lortu ziren lizentziak, 8 lizentzia euskaraz emititzeko, lizentzia horiek blokeatu zituzten gobernutik, egin behar izan zen ibilbide juridiko horiek berreskuratzeko eta azkenean lortzeko, urteak iraun zituen ibilbide juridiko bat. Gogoan dut 2008ko azaroan aurkeztu genuela irratia Zurriolan, ginen fase batetan antenak jartzekoa, estudioak sortzekoa, eta justo irratia aurkeztu genuenean, iritsi zen espolioa, ez? Eta espolioari aurre egite lortzen ari ginen pandemia iriki zen, eta zuek inor baino hobeto dakizute zer esan duen pandemia batek, batez irrati batetan lan egiteko, etxetik, eta ezin ia taldea elkartzea, eta orduan izan da, arazoz eta oztopoz bedetako bide luze bat, eta gaur da eguna, beste fase batetan sartu garena, baliabideak biderkatu dira programazioa hobetzeko, lantaldea handitzeko, sarea handitzeko, garapen berriak egiten ari dira teknologikoak, ari gera prestatzen puntako teknologia daukaten estudio batzuk, horrendik horretan dugenak mainan hilabete gutxiren buruan ja hor prestatzen.
Egia daukagula hor desabantaila bat, CSeko inkestak asko dauka inertziatik, eta beste edabide batzuk segurazki abiatzen dira inertzia horien abantaietatik, eta bere dituzten publizitate baliabideetatik. Aprotsatu nahi elkarrezketa hau esateko garrantzitsua dela, inkesta hauek erantzutea. Zeren hor diru asko dago jokoan, eta publizitate banaketa asko, eta bai gara eta bai naiz urte eta mazkitelako inkesta horretan, gauza batzuk, ados egon ez garenak, eta hori traslatu dizkigu eti horri. Zentzu horretan, naizekin adibidez igoera bat eman digute, edo igoerak ematen dizkigute urtetik urtera. Gararen kasuan, hor badago estankamendu bat, ikusten delako hor paperaren salmentaren gainbera bat orokorra dena. Ikusi nahi dugu, ze emaitza ematen duen neurketa honek, eta ondoren egingo ditugu hainbarreko azterketak eta valorazioak bai animatu mundu guztia erantzutera eta parte hartzera, eta hori esan duguna, guretzat garrantzitsua dela. Informazioaren aria, naiz irratian. Gobara, airera, trapuzikinak. Estatu Batuetan eskubide zibilen aldeko mugimenduaren erreferente, emakume langile afroamerikarra izan zen Rosa Parks. Desobedientzia zibilaren eskutik garraio publikoko segregazioa konstituzioaren aurkakoa zela ebaztera eraman zuen Parksen ekintzak Estatu Batuetako auzitegi gorena. Autobusak bere bidea egin ahala, esarlekuak falta ziren eta pertsona txuri batzuk zutik geratu ziren. Nolabait ikusita, gidariak ikusita, txuri batzuk zutik zeudela, gelditu zuen autobusa. 3 emakume beltzi eskatu zioten lekua usteko txuri haiei. Rosak uko egin zion. Ezetz esan zuen Rosa Parks, atxilotu egin zuten, epaitu eta zigortu. Garaiko legeak baimentzen zuten moduan. Atzerritartasun legea hain zuzen, bere izenburua edo bada atzerritarren eskubideen legedia bat. Legedia horrek ez du erraztasunik ematen aldrebes, ez? Oztopoak baino ez dira. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Korrikak eta naiz irratiak eginiko akordioari esker, 22. korrikako petoa naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun bannerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Temperatura 55 gradutara iritsiko da. Elikagaiak eta urak urriak izango dira eta ez dute osasun arretarik izango. Oporrak bakeanetik Saharar aurren amets eta beharretara iritsi nahi dugu. Udan Saharar aur bat etxean hartu nahi baduzu, jarri zaitez gurekin harremanetan oporrakbakean.eusen martxoak 27 baino lehen. Aurten bai, aurten elkartuko gara. Resulta que el agua fría ya se ha templado en la bahía, que siempre espero la ola cuando casi se ha ido el día. Sentado en mi tabla el viento suena como tu risa. Te pienso en la espuma, en el equilibrio vuelvo a la orilla. Arratsaleko 5:13 mila modu taldeko kideak prestatzen diren bitartean, eta segituan izango ditugu pres gainera, hemen gurean izan nahiko genuken proiektu baten kantua, Lezon and Limusin. Hemen elkartzen dira Ricardo Lezon eta Jaime Artetxe Limusin, eta, azken egunetan martxoko argiak euren single berriarekin aritu bagara ere, Agua Fria kantu hau ere ekarri dugu gurera, kantutzarra delako eta benetan gustoko dugulako, eta segituan esan da bezala, Iñakiren Eztula eta guzti, animo Iñaki. Zerri asko. Izango ditugu gurekin mila modu taldekoak.
punto a comenzar a caer una lluvia fina, justo cuando apagaban la luz de la librería, y apretando un poco el paso he llegado a nuestra casa. Las nubes ya se posaban sobre todo un día. Resulta que hoy es domingo y los domingos todo te pesa, que sueles pasarlo sola, sentada en el muro de piedra. De lejos te ves nadando hacia las olas y entonces suena esa canción que hablaba de las corrientes y las ballenas. Y ese olor a café y tus gafas de colores, el cuadro que te pinté, te quiero igual que entonces. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Baina beharri gabe sartu da norbait gure itzeskutuetan, emeretzi kolpe satarrez esnatu gaituenian. Intra izeneko disko argitaratu berri du Mila moduk, absurduaren paradisua publikatu eta 2 urtera. Erritmo biziak, melodia itxaskorrak eta gitarra zorrotzak ditu Oskar Arlazonek, Andoni Camposek, Roberto Ferreiro eta Xavier Janizek ondu duten lana. Eta gaur, haien abestiak akustikoak gustatzeko aukera izango dugu bigarren kafean. Ongi etorri. Urbildu mikrora beldurrik gabe, zaitu hor beldurtuta, eta lasai, hemen mikrorek ez dueko zki egiten, eta guk berez oraingoz. Eskatzen ez dute. Azteko eta behin, dena prest biharko kontzertuako Bilbon daukazue kontzertu okerrez da naiz. Bai, bixardako, bai, printzipioz dana gertu, set akustiko bat izango da. Ez da gure ohiko formatua, baina bueno, egokitu inju formatua, eta guztiz prest gauz, eta gogotxu. Gainera, aurretik beste kontzertu bat egin dezue intra aurkezteko, oinatin egin zenuten, etxean, eta ura ere akustikoan egin zenuten, ez? Bai, martxan hartu den aurreko diskuakin, eta seguruenez pandemiak behartuta, jasarria eta zea eta holan hasi ginen, eta bueno, izan, askotan idazlei be hitza emuteko hori oinatikoa, zen hori idazleak eta bertzolaizek parteia hartzen dute diskoan hitzetan, eta eurei hitza emuteko asmoz, hola planteatu geben, gero zinean zela zan bideoklipan proiekzioa, eta zelan gustora gauzen ere, holan hasi gara bai. Azken finean, ez, pandemiak behartuta ere tokatu zen garai batean, ze ja leku binetan zutik egoteko aukera daukagu, baina tokatu zen eserita ikustea, naiz izan roka, metala, edo zer gauza zala eserita, eta orduan erabaki zenuten, modu horretan, lasaitxeago jotzea, eta gainera ez zuen bezala ez, bintzate hitzeetan lagundu zizuen guzti horiei, haien puntuare emateko. Bai, askotan, ez da egite, garrantzia beti badakigu berez badakoia, letrak kantuetan, baina normalian nahiko bigarren plano baten geaktan zian.
Eta, bueno, gure proiektuan horri garrantzia mutia pentsatu geben, eta olako oinatin izan da gainera, eta oinatiarrek izan da bai idazleak eta bertzolaiak, oinatin holan ikia. Bisarkuan adibidez, ez dira etorriko azelpenak emuteko, ez? Baina lehenengoa bai. Temia da, egisa esan gu oso kontzertu gutxi eman ditugu publikoa zutik dauela. Bai. Zen, oin dela gutxi irekidia neurri horiek, eta praktikamente dana jasarrikia. Pentsatzen dut, bate baino gehiago esango zizuela zui, ez? Pandemiako taldea zaretela, edo 2019 bukaeran hasi, 2020an disko atera, 2022an gaude, baina, bueno, pandemia bukatu ez da bukatu, eta horko dena hor dago, azkenen talde bezala, bintzat, aurretik gauza asko, noski, baina talde bezala, pandemia ezagutu zu. Era batera, obestera, ez dakit masoka garen, ala ez, baina, bueno, hola etorri dia gauzak, kantua geukan, eta pentsagoen, bueno, aurrera, zatik ez. Eta birau akustikoan izango da, baina etorkizunean diskoak, kontzertuak elektrikoak, bueno, normal, jotzeko asmoarekin, ez da? Bai. Bueno, horrebitze gauza batu lotzen, eta azkenean gure formatua hori da, eta gure zainetan daramagura hori da, ez, berez, bai, goguakin baita, baina, bueno, azteko eta olako azalpenak emuteko, eta hola azteia ondo pentsatxako. Aurkez pentsartel bezala. Claro, eske azkenean hau prestatu genuenean, zen hau ez da egun batetik bestera prestatzen, ez olako kompromiso honek, ondiok pandemian geuzen, ondiok neurri guztiekin geuzen, ez? Orduan, bueno, hola pentsatu geben, eta gero ja piriatik aurrera etorriko dira. Egisa esan, aurkezpen moduan planteau du, baina oso komodo sentilen baita akustikoera honekin. Ez du, bai elektrikoa dela, igual ez, bizixagoa, baina elektrikoa bere puntutxoa dako. Eta hori da, sarreran aipatu dugu, ez, gitarra zorrotzak, melodia itxaskorrak, erritmoa. Nik nabarmenduko banu instrumentu bat, uste dut, niri bintzat, gitarrak ditu itatentzia, gitarra oso presente dago, zaizuek ere berdin pentsatzen dezuen, gitar edo naita egindako zerritzen da, gitarrari hainbesteko indara emata, gainera gaur egun dauden estilo urbanoetan, edo beste estiloetan gitarra galtzen joan da, erabatera, eta zuek bueltan ekarri ez zelako inoiz desagertan jo. Gitarrari Aldarrik atzera gatoz. Gitarra elektrikoa aldarrik atzera gatoz. Guztiz. Bai, hola, egisa esan prozesua, grabaketako prozesua luzetxua izan da, hasiera baten azaroan kaleratzean nahi genuen, baina egoera ikusita atzeratu genuen, eta horrek prozesu hortan aukera emondozku baita be, detaile gehiago sartzeko, arreglo gehiago sartzeko, eta arreglo horiek gehien bat gitarretan fan da. Eta aipatu dezut, azaroan ateratzekoak zinatela hasiera baten, pentsatzen dut azaroan ateratzeak Durangori begira izango zela noski. Bueno, oain argitaratzeak ere badazka bere alde honak, ez? Noski, dut beti dena Durangora bideratu behar dela, baina bai atentzio gehiago, jendeak aukera gehiago entzuteko, ze bestela baizen handiagoen atzean desagertu daiteke, disko bat, eta horrek ere eman dizue patxada gehiagoarekin hartzeak, ezakit, disko ja eginda egongo zen, edo aldez aurretik pentsatu zenuten, etzela izango azaroan, eta orduan denbora gehiago izan zenuten prestatzeko. Azaroan etzala izango, pentsatu genuen maiatzaldera. Eta horregatik, grabaketa prozesua, hilabete baten hilarrian, pentsauen ekainan bateixiak, uztailan gitarrak, abuztuan ahotzak, eta horrelako hilabeteko epe horrekin, eukidu denboria, askoz be mimo gehiagokin diteko prozesu bakoitza. Ez urrengo pausu bakoitza. Egisa da, prozesu hori boneretzat behintzat, pertsonalki bastante berezixa izan da, lau zatitzen gutxi gora era ingonek zatitu, lehengo aste baten izan zen baterixak eta bajua, karo, gu soiaz estudixo batean maketa prebio batekin, soinu ez da guztiz egokizena, baina bueno, ideia bat itxeko, orduan lehengo itxozu grabau baterixak eta bajua, tarte bat egon zen, nun landu zen, gitarra arreglo, karo, tarte honetan, soiaz apur bat, ez da gehi, zela esan, soinua edo, estudioko soinua edo, barneratzen, ez? Eta soiaz horrekiko aldaketak iten. Eta adibidez, gitarra arreglotan eta adibidez, ahotsetan korotan batez bebe,
tarte handisa hartu du, hori, ondo lantzeko. Grabaketa prozesuari gero helduko diogu Inigorekin, lehenengo abestia entzun ondoren, baina ulertu zakegu intra absurduaren paradisuaren jarraipen gisa, mentzat doinu atletikan? Bai. Kontutan euki gainea, oin intra, absurduaren paradiso ikusten dugu gure lehen diska moduan, baina momentuan hemengo kanta gixenak orduan bageukan, egin da, ez? Eta hasiera baten pentsauen absurdoen paradisoa igual digitalian atatia, zen justo geuzen, zeatik itxialdiatik justo urten da, ez? Eta baseo zengo bestera, inbeste denbora itxoin eta aurreratu genuen hori. Bakitzu gauza terotenzu bestera, eta nos venimos arriba, eta azkenean disko bat atara geben, ez? Baina azkenean bai jarraipen bada. Diferentzia seguron ez dau, grabaketa prozesuan eta hartu egun mimoak eta landuago dago bestia baino, baina nahiko estilua bera, askotan zaila egiten xaneri eta guri klasifikaitia, ez dakit power pop dan, pop rock dan, rock pop dan, nire galduta nau, eta etiketa berrixekin gehiago, orduan, ez dakizedan. Baina, nik uste hildua berdina da. Eta besti hauek, publikatu aurretikan zuzenekoetan eta jotzen zen dituzten, ja rodatuta iritsi zatea besti horiekin edo gordeta egon dira? Geixenak ja rodauta. Pare bat. Baina bestela gainentzeko danak rodauta zen. Eta aurkeztu dezutenean diskoa aipatu zuten lan intimista eta positiboa dela. Sakondu dezakezu apur bat horretan? Bai, positiboa eta positibismoa nik uste beti daukola gu horrela garelako, ez? Askotan, aurrekoetan, igual, batzuk zen, igual, akaso diska iluna da, edo letretan, ez? Egoera, sana, bale? Temia da, askotan ikusten duguna, aldun behintzat letrak iterakoan dana baloratzea objetiboki. Eta objetiboki, ilun baldin badu, bai ilun dau. Temia da, beti jartzen dugula gehienetan, mensaje positibo bat, esperantza aldarrikatzen dugu, eta beti da horrela berezkoa da, ez, letra egiterakoan. Intimista baino gehiago humanista, esango neke. Barrura, ikusten gara, normalian beti izan dugu gure garaitik, eta oin balenkonian izenean ezin berbain ez da, baina bai hor konponetik garaitik, nahiko letra sozialak, eta gizarteko kritikak, eta horrela ez. Eta normalian hola egiten du, baina kasu hontan, azkenean ikusten duzu letra dana, eta konturatu ginean, beti nahiko barrura dauzela begira. Ez, gure jarrerak, gure beldurrak, gure, azkenean, beldurrak, erantzunak askotan kanpuan bilatzen ditugula, baina gure begixetan dauzela. Askotan ikusi gen, holako zazpi dauz, orduan intra kantua ingeben azkena, labur pentso bat egiteko, eta horreti dator izena, ez? Intimoa baino gehiago nik uste dela humanista. Lehen abestia entzutera pasaurretik, nik derrigorrez galdera bat egin barret, eta gaina mikrofonotik kanpo soinu probekin eta ari ginenean atera da pixkat gaia, zer demontre bat dizute zuei jaten edo edaten oinatin. Oain dela gutxi keiakoak eduki genituen, 4tik 3 oinatikoak direla, Ramada Inek ere disko atera berri du, Ruperrek atera zuen urte aukat horretik, zuek aipatu dituzue idazleak, Itziar Ugarte eta beste hainbat, bertsolariak zer demontre bat dizute hor jaten edo daten edo? Kultura zain juiten da. Kultura asko zainketan da. Eta daku baliabide oso onak. Lokalak, diru laguntzak, eta hori igarriken da. Gero afizio asko da, baita ez, baina nik uste baliabide horreik eskerketakoa diala eta asko lagunketan dagoela. Askotan esaten da ez, baina kulturara edo beste gauza, gainazten esaten da batzutan dirua xautu edo egiten dela, hemen dago emaitza ez, azkenen nola da dator, zaintzen badezu, hau da datorrena. Niko harritu iken da, solako egoera bat, oin gaur egun oinatin eta 11.000 biztanle gara, eta 35 talde uste dauzela. 35. Baina temia da, igual, akaso askotan
lokal barruan, eta gero bizibiliadeek ez da koinak asko egon izan dira, baina oingoak gaina produktu onak ateratzen, disko asko kaleratzen. Aipatu dituzu batzuk, baina gehiago dauz. Eta nik praktikamente hostia ikusten dut hango aldizkarikan beste talde berri bat sortu dela, eta gaur kotxean gertu zen, da, ontsi ikusi dutela beste talde bat sortu dela, eta diskoa grabatu dauela, eta pasada bat. Eta musika jaialdia ere beratu dago, eta beste... Bai, eta programatu asko egiten da, bai gaztetxean, eta bai gaztelekuan azkenean lokal publiko bada gaztendako pentsauta, eta oso puntako taldiak handi pasaiten dira, eta badabolako kultur, sormen kultura bat, eta gaina azkenean babesa dauela, ez? Hor dagoakoa, ez? Programatze balin bada, zuk ikusten duzu, beste taldeak ikusten ditezu, eta ikusten duzu mugimendua dagoela, eta orduan ausartu ditezea. Eta Robertak esan duna, udal batek edo herri batek apostu egiten duenean, eta hor badagonean azpiegitura bat, ensaiatzeko espazio batzuk, hori da oinarrizkoa. Eta hori dagoenean, gero behar du herriak berezko gaitasun bat, erreferenteak, eta baina nik uste apostu instituzional bat dagoenean ere kulturak hori nabaritzen duela, eta sekretuak ez direla askotxo, hau emakumezkoen ez dakite, pop rock estenaren edo ez dakite, musika komertzialaren estenaren, oholtzaratzearen inguruan ere askotan esaten da, ez emakume gutxi daude, emakume horrek behar dituzte erreferenteak, eta zorionez badira erreferente batzuk urteak zaramatzatenak, eta gaur egun eman dutenak, alako, ez dakit, loraldi bat, edo, eta horrek jarraitu beharko du, sekretu gutxi daude, hori babestu merda, eta ez dago askoz gehiago. Aizue, lehenengo kanto entzun beharko dugu, ze hemen Robert eta Xabi etorri dira, gitarrak hartuta, eta entzutera pasako gara, ez da? Bai, muski. Gainaki, zuek zuen gune akustiko arazoazte, eta bagoaz. Bigarren kafearen set akustikoan, hementxe mila modu, eta lehenengo kantua erdoildutako urratsak. Edo zuen hau. Ibilbide bat aurrian, norabide bakarrian, gaixotu egiten naiz, atzera begiratzean. Zerbait esan nahi horretan, hainbat bide gurutzetan, denbora aurrera doa, gani geldi leku bertan, erlojuaren orratzak, erdoildutako urratsak, biakatu geran arte, denboraren morro jutsak.
Desagertuz doa laino beltza, eguzkiari tokia ginez. Barrutik sortu behar du zinez, norberak duena ometxa, erlojuaren orratzak, erdoildutako urratxak, bilakatu eran arte, denboraren morro jutxak. Hortxe lehenengo kantua, badatoz gure elkarrizketa egunera bueltan, Robert eta Xabier, eta galdetu behar diegu. Aipatu dute, aipatu duzue, bikote grabaketa prozesu hori nolako izango den, lehenik erabein esango dugu elkarren grabatu duzuela, Victor Sánchezen gidaritzapean izan dela grabaketa hori, eta oso grabaketa espaziala izan dela, alegia, denbora asko eman duela, geruza batetik besterako transitorretan, eta hori izan daiteke, abantaila bat, baina erronka arriskutsu bat ere bada, zen muga jarri bertza izkio, ez? Behin base ritmikoa grabatu dela, ostras, hemen gitarrak bikoiztuko ditugu, eta geruzak gehitzen joango gara, eta hotxak, eta ez dakit nola hartu diozuen neurria horrelako fasetan, eta alako denbora, buruari buelta asko emateko denbora ematen duen prozesu batean, ez? Hor sormen prozesuan, esan dira nahiko itxita zegoela. Hau da, maketa bat geukan, praktikamente gitarra danak injau zen, eta lana egin dugu, olako detailetsuak sartzeko, edo askotan kentzeko. Askotan hor, badago baita, ez? Normalian kargatu egiten dugu, ez gara konturatzen, eta askotan igual sekretua dago, kendu inbia dela, ez? Eta gauza asko kendu dia, horreatik. Seguruenez, prozesu motz baten, seguruenez barruan geratuko zian. Konturatu gara, hainbeste entzun da zea, igual sobran dauzela, ez? Bai, menos es más, esaten dana, ez? Egisa esan, etxetik eruan du gauzak oso landuta, ez? Adibidez, gitarrak ze geruzatan familiar dian, zeintzuk eskumatik, zeintzuk eskerretik, nahiko neurtuta eruan geben diskua. Geroan, Victor bere iritzixak botaten dutzu, eta zuzoiaz apur bat. Nahiko itxik eguen proiektua bai. Bai, ekoizpen dana praktikamente etxetik eguen eraman da. Paneuak, zerkarri zelako efektuak, eta arafan gara hori ikera, zer bertan estudioan egin izan da, baina, geixen aia pentsauta zeuen. Diskoaren kreditu erreparatzen badiegu, Xabier zuk grabatu dituzu ahotsak eta gitarrak, Andoni Camposek baxuak, Oskar Arrantzonek bateria, Robert Ferreiro gitarrak, hori ikusi dugu Victor Sánchez soinu ingeniari bezala, elkarren koordinatzaile modura jitu aritu da, musika eta ekoizpena Xabier Jain izena berarena da, konponketak 1000 moduk egin ditu, eta hor badira hainbat kolaborazio, koroetan Mai Arlantzonek, Mai Santa Cruzek, Eider eta Naia Errazek, perkusitan azkenen Victor Sánchezek ere eskutsua sartu du momentu ere batean, diseinua eta maketazioa Oier Jain izen lana izan da, eta azalaren ilustrazioa Older Mendozarena. Horrez gain, letretan ere badaude hemen elkarlanak, letra desente, hitz desente Xabier Zerorrek idatzi dituzu, bada kasu bat hemen inorez da inor Andoni Camposen laguntzarekin, Arantzazu Ugarteren hitzak, iraganeko inguraken, Iñaki Oloaldek erroilutako urratsak eta ikusi hemen beste kantu bat ere bazuela, ez hori da, Iñaki Goitiak itzal beti itzal, eta uste dut horiek direla, hitzetan kolaborazioa eskaini dutenak, osatu duzu, ejerzito txiki bat, diskoaren hitzak osatzeko, eta... Laguntzan eske oso artista gara. Nolako izan da hitzekin elkarlan hori, prozesu horiek ez, non kantua
kanpotik norbetek hitzak egin behar dituenean, musika gutxi bera eman, horri eurak egokitu, hori ez da beti erresa izaten, gero bueltan etortzen den hitz hori kantatzea ere ez da beti erosoa izaten, eta hor badago jende oso trebea, eta beste batzuk akaso kantaria pixkat estutzen dutenak, ez nolako izan da? Barretzen nabil, precisamente horreatik, ez? Kasu honetan, letra lehenengo, gaixa, importantiena, gaixa gutxi gora bera eurekin egiten dugu. Portxo bat, nondik nora fan, zen askotan hori defenditu inbida, eta askotan ados egon bizara beak esan dakoakin, ez? Hori lehenengo. Ordan hor beti goten da prozesu bat nun, zerbezatxo batekin, edo bi, edo hiru, egoten za hori partekatzen, ez? Adostu arte, hildo bat. Eta gero hortik aurrera, nik melodiak eta grabaketa maketa baten duten diegu, kasu honetan edo Arani, edo Iñakiri, eta eurak aldauen neurrixan, topaiten daue, bilatzen daue, hitzak eta silabak bere lekuan harritia. Eta hor dauz aitasuna. Artistak. Eta, eske flipantia da, zen justo, eta hoiten dozte. Eta eroso sentitzen ez horreatik. Hola dakulako inaz. Enuke jakin denen kasuan, Iñaki Goitiak esango nuke, Malenkonian dagoeneko hitz batzuk egiten zituela. Ez dakite, Aranen kasuan, edota Iñaki Olalderen kasuan ere, lehenagotik aritutakoak ziren hitz sormen hauetan. Iñaki Olaldek gehien bat, bertsolarixa da, eta beste paiasondako egiten ditu ere, eta, neko, badaki zer da nago ez. Eta zerrote dau, ate ilun horren azian, eta norkentzen dit ilusioa. Lan honen produkzioarekin amaitzeko, aipatu dugu, elkarren grabatu duzuela, nolakoa izan den prozesua, nolakoa zen aurretik egindako lana, gero iritsi da momentu bat dena nahastu behar zena. Zagitor errexe moldatu zareten, batetik zuen artean, eta bestetik Victorren iritziekin, ez? Horre norberak ikusten du beti bere instrumentua atzera xamar, edo presentiago nahi, eta nolakoa izan da, nasketa prozesu hori, Xavier, edo Robert? Zentzu hortan, gure artean ez dago inungo arazorik. Eta nik ustot Victorrek aurreko lanian behandako izan dela ikasgai bat. Zatik, garbi eukan disko hontan segura geben edo zerren bilagoia zen. Orduan alde hortatik ez da egon kejarik nire instrumentu ez da entzuten, bajo entzuten da. Izan da apur bat, nahiko produkzio edo lasaixa, Victorrekin konfiantza asko eukidu, orduan nahiko natural fan da bai. Eta zerrote dau, ate ilun horren atzian, eta norkentzen dit ilusioa, eta injarra, berezkoa monstruoa. Holograma mentala. Eta entzuten ari zareten beldurra kontan adibidez, nabari da, lan hori, nabari da ahotsekin egindako lanketa prozesu sakon hori, eta hauxe da emaitza ekoizpen prozesu horrena. Baina esan dugun bezala bihar formatu akustikoan izango dira Bilbon, eta formatu akustiko horren, beste formatu akustiko txikiago batean, etorri zaizkigu bigarren kafera, eskertzen diogu egindako egokitzapen lan hori, eta ondo baderitzuzue, Iñaki Goiuri iraganeko ingurak izango da horrengo kantu ez da, mutilak? Ze kontatuko diguzue kantonen inguruan, aurkezpenik behar du, nahiago duzue jendeak bere horretan entzutea edo zerbait kontatuko du? Aipatzekotan Arantzazu Garten hitzak diela, eta, kontatzen dozku, zelan iraganean egindako lana batzutan ez dela nahikoa eskertzen, eta askotan hortan, ezin gera gertatutakoan, bizitza aurrera doialako. Azkenean, objektiboki ikusten dugu ze pasaudan, baina aurrera begiratu behar dugula ez. Bagoaz, bigarren kantu hori entzuteko bide horretan, gure set akustikora doaz, Robert eta Xavier.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, iraganeko aingurak. Goizero ez natzian, eguna zer dakarren jakin gabe, bizitzaren non askotan galduta sentitzen naiz. Eta orain beldurrak eta zalantzak, iraganeko aingurak, atzean utzi nahi ditu nola nahi. Zauritan islatzen da izan ginena, garaizaietan egindako lana, esker honi gabe airatzen da. Eta orain galdu ditzagun ikarak, bidea iluntzen duten lainoak, etorkizuna hortzi mugeta. Aikalagun, ekin daigun, atzo ere inzuten hasiak, ez du fruiturik eman. Haien izerdi tanta gazikan, urpetu da dena. Gaur ostera jaikiko gara, ez da galdu aukera. Bihar loratzen az daiteketa, ametsik ausartena. Erna da eskarmentuaren zentzuna, historiaren errepikapena, saiesteko badauka zer esana. Hor bainetan ez aldago iragana, gerora gidatuko gaituena, ez da dena haizeak eramana. Aikalagun, ekin daigun, atzo ere inzuten hasia, ez du fruiturik eman. Haien izerdi tanta gazikan, urpetu da dena. Gaur ostera jaikiko gara, ez da galdu aukera. Bihar loratzen az daiteketa, ametsik ausartena. Ba hortxe, bigarren kantua, eta dagoeneko arratsaldeko 6etarako azken txampa honetan sartuta garela, noski sarraskiari heldu beharko diote gure bi gonbidatuek, edo akaso Xabierrek heldu beharko dio gehiago sarraskiari. Sarraskia. Horrela geratu begiraz, ez pasatzen da hemen. Ai, ama. Goiurik itzen inguruko galdera batzuk prestatu ditu, Mhm. eta ikusiko dugu sarraskia gainditzen duzen, ala ez. Bai. Kontoz. Bueno, hasiko naiz, niri bitxiena iruditu zaidanekin. Inor ez da inora bestian, ministro txit gorena, Urbiako hartzaitxik gorena, bueno, hemen Manuel Fraga, ministro frankista, Urbiako ermitara, mezetara joan zeneko anekdota bat kontatzen du, baina nolatan sortzen da abesti bat gertakari hortatik, edo zer dago abesti honen atzean? Hori pentsatxakun oso potentia, azkenik oso kuriosua da, jakitea lehenengo, Manuel Fraga gure herrixan egon zala, jakitea hori ez du kontaiten, baina jakitea Arantzazutik Urbixara teleferiko bat egin bizala horretik etorri zan. Eta etorri zanean, etorri oso potentia zen orduan, Aitialasak, Frantzisko Tarra faten zian mesa emutera, egunero. Eta, esan dut zein, aizu, Aitalasa, eske dator, eta bai edo bai, excelentísimo, señor ministro, esan biozu. Eta berak esaten ez, zen, nire etortenia beti dia hartzaiak, eta ez. Eta bai ez, eske bestela problema dako, eta, bueno, esan eben esaldi hori, ez?
excelentísimo señor ministro, excelentísimos señores pastores de Urbia. Orduan, hortik zuzenian berdintasuna etortzexaku, eta hortik ingeben gainontzeko estrofadanak. Zoragarria da. Bai, Urbiako hartzait txitikorenak oso kontzeptu politia da. Bai, gaur egun bideo viral izango zan saretan. Danba. Erabatekoa. Bai, beste galdera bat. 19 kolpe zatarrez esnatu gaituenean. Zergatik 19? Zerbait dagoen atzean? Bai, Iñaki Olalde ginako hitza dira, baina bere izenean erantzun dut, bale? Etxeko lanak egin etorri dira, ondo. Esan dut, letra ganak gainean egoten gara, partekatu egiten dugu. Hau idatzi zanean, etzan oingo moduan bakarrik COVID esaten dugula, COVID-19 esaten genuen, jaztuta daku. Baina orduan idatzi zan eta esan beti esaten genuen, aipatzen genuen esan COVID-19. Eta hortik hartuta, dator letra. Bai, gehien bat esaten dagoena, gero izanean bakunak bai, bakunak ez, hainbesteako da, hainbesteako ez, orduan, olako egi baten aurrian, zer nolako interpretazioak egoten dien. Egiak, ezurrak, horti dator, baina 19 dator horti. Eta azkeneko galdera zaipatu dugu, intimoa beharrean, agian humanista izango zela deskribatzeko hitz egokia, ze niri bai horrek atentzia deitu ditze ikusi ditut, abesti batzuetan, hori erreferentzia ez, barrura begiratzeari buruz, eta oso barrutik, eta oso auzi intimoak, baino gero, badituze bi abesti, bi baino gehiago, baino bitan bereziki gizarte osoari eragiten diguten auziak aipatzen dituzuela, adibidez, aro berriko emakumea jaio da bertan, ukabila altxatu zerura, borroka hasia daia da, feminismotik pentsatzen dut, eta gero, entzun isiltasunean, entzun hildakoak pakean nahi dute izan, entzun bidertzetan dagoen isiltasuna. Honek ez dakit Espainiako guda zibilari erreferentzia egiten diona du. Bai, justo horreik, eta baten bat gehiago, baina horreik dira kanpora begira dauzen kantuak, kantu bakarrak. Eta bai, entzun isiltasuna, gerra zibilan inguruan, horbe, askotan beti, enbuten dau, aktualiaien eukiten dugun gaixaz egon behar garela, baina gai hori beti egon da hor, beti egongo da hor, baina egizazan, Frankon roi horrekin, eta takinundik atara bihar zutela, eta boxe asiziela hori aldarrikatzen, eta modan jarri zan, modan edo zela baita esateko, eta eusen horak horrekin naiz, politikan, lehenenguak, ekarri ben lehenenguak izan zala Rivera, onja astuta dakula, baina Rivera ekarri ben, eta zizan eukan olako esaldi, nahiko famosua debate baten. Escucha el silencio, esaten notzan ez daki zeini. Eta horti ator apurtxo bat orduan ninjako hitza dielako, bai. Sarroskia gaindituta. Aizue, seiak hemen gainean ditugu, azkeneko kantu hori eskatuko dizuegu, hain zuzen ere inor ez da inor, haintxe sarraskian aipatu duzuena, Robert eta Xavier, biei mila esker, talekide guztiei mila esker, gaur gurerako denborartzeagatik, kakapila biharko kontzertu hortan Bilbon, eta nahi duzuen arte. Eskerik asko, mila esker. Badoaz azken kantu horren bila, eta gu bihar arratsaleko lauetan hemen izango gara zuekin, Naiz Irratiaren sintonian. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan inor ez da inor. Eskerrik asko berriro, bikote. Sexui, kolore ugari, berdin bosten gaitu euriak zutanik, kanta bakoitza amets berri bat, bidertzak orestatzen.
milaka begi, bihozta estarri. Ahots ezberdinak mezu bakar batik, berdintasuna aldarrikatzen, aukeran itzen gezurrezko munduan. Inor ez da inor zure izenean pentsatzeko, zuzeu izan, dueu izan, inor ez da inor baino gehiago. Nahiago naizenagatik gorrotatua izatea, ez naizenagatik maitatua izatea baino. Ministro Txigorena, Urbiako hartzai Txigorenak, bota zuen aitalazak. Manuel Fraga egondako mesartan, inor ez da inor zure izenean pentsatzeko, zuzeu izan, geu izan, inor ez da inor baino gehiago. Nahiago naizenagatik gorrotatua izatea, ez naizenagatik maitatua izatea baino. Inor ez da inor zure izenean pentsatzeko, zuzeu izan, geu izan, inor ez da inor baino gehiago. Nahiago naizenagatik gorrotatua izatea, ez naizenagatik maitatua izatea baino. Kid Kan and Bigarren Kafea.